Bai, presta. Bai? Kaixo, arratsaldeon. Eskerrik asko etorri zeaten danoi, hitzaldi interesgarria hau entzutera, Maialenen eskutik. Pixket, ikusteko zeatik portaloik antolatu duen hitzaldi hau. Oindala, 2021 udaberri inguruen, orduntxe pandemiatik eta COVID-eko arazoietatik kale hartetzen hasi ginenien, da ikusi gendun jendie ondiken gauzetara apuntatzeko, eta ohitura galtzen hasita zegoela, eta ikusi gendun egokia hitzaldi batzuk antolatzie, jendie ikusteko ze garrantzizu izan jarduera fizikue, eta dantzan egitie, eta gauze hauek. Eta goien nagusikin, portaloik goien nagusikin elkarlanien, bi hitzaldi antolatzi erabaki genuen. Bat izan zen juntzan urtien, urrian, Ane Arrillagak eman zuen, eta izena zen osasuna pandemia zaratago. Eta hori eman genuen joan zan urtean, goien nagusik bere jardueretan eman zuen. Eta bigarren hitzaldile dantzaren onura zahartzaroan, orduan ezen izan genuen eman, eta horratiken aurten gatoz hitzaldi hori aurkeztera. Orduan, pixkat Maialen ezagutzeko zein dan, Maialen Araolaza da hitzaldia emango duena, eibartarra da bera, fisioterapeuta, ikerlaria eta unibertsitateko irakaslea. Beak esperientzia handia dauka fisioterapia arlo hortan, goi-mailako kirolariekin eskarmentu handia, ibilita dago Blum egoitzan, eta gero Espainiako eskubaloi eta jokeiko selezioekin ere bai. Eta gero musika eta dantza arloan, Barcelonako lizeoan, edo Operación Triunfoko telebistako saioetan ere lan eginda dago. Igorreza, perfecto. Hori da. Gero, ikerketa munduen euskal dantza tradizionalaren praktikan zahartzaroak dituen onurak ikertu zituen. Euskal Herriko Unibertsitatean defenditu zuen doktore tesian. Eta ikerketa hortan, Bilbao musika dantza tradizionala irakasten zuen Patxi Labordarekin, bere ikasle batzukin jarraipena egin zuen ikusteko dantzak bere eguneroko bizimoduen ze ondorio ekartze zituen. Gero bere tesi doktorala horren inguruen egin zuen, titulu ez dakit ondo esango deten, dantza eta ibiltzearen arteko desberdintasun sensore motore eta neuropsikologikoak adineko emakumeetan. Hori 2008ko uztailean aurkeztu zuen. Eta gaur dator guri kontatzea dantzak ze onura dakarzkilen. Zahartzaroan jarri du, baina nik usteet adin guztietako jendietan izango dara. Besteik gabe. Maiteri, eskerrik asko ere Jose Mariri lehen urtean, sentitzen dut azkenengo aldaketa batzuk egon ziren, eta ezin izan itzan etorri. Eta hala ere, jarraitu duzuelako, hitzaldi hau emateko esfortzuakin, eta asko eskertzen dute zuen, hori, harreman hori. Eskerrik asko. Eta, guretzako, niretzako personalki, lan bat itzen dozunean, ikerketa lan bat kasu honetan, badago hor emaitza bat, eta emaitza hori batzutan bada oso toki berezietan, baina kasu honetan, guk esaten dugunean ikerketaren ezagutzaren translazioa bada benetan persona horiek jakin dezaten, zer egin dezaketen, edo bintzat fokua diran pertsona horiek jasotzia informazio hori, eta kasu honetan hori da. Orduan da ikerketaren azkenengo urratza, baina da niretzako urratxik ederrena, azkenean zaudelako konpartitzen egindako lan hori interes gehien izan dezaken pertsonekin, eta orduan,
plazer bat da, momentu hau, pasatzia, traslazio hau. Orduan, bueno, aprobetxan azazue, zerbaitetarako galdetan bat edo badaukazue, behintzat aprobetxan azazue horretarako, gai hontan nik aportazio txiki hau indot, eta bueno, balio badizue, behon deizuela, aprobetxatu aldo zen guztia. Orduan, bueno, bai, berak esan duan bezala, fisioterapeuta naiz, beti izan naiz oso kulturzalia, dantzazalia, musikazalia, eta, bueno, hau izan da, azkenean, bai, biak uztartzeko modu bat, dantza eta fisioterapia kasu honetan, ezta? Mundu, egon naiz, goi mailako kirolariekin pila bat, baina, bueno, poliki-poliki interesa galdu dut horretan, eta beste interes bat piztu zaizkit, eta honek bete-betian asmatu du zein dan nire interesa, ez? Orduan, bueno, pixkat, ingo dugu lehenengo aurrekari batzuei buruz, hitz egingo dugu zer dakigun gaiari buruz, nire ikerketa pixkat sartu edo behintzat aurkeztu baino lehen, gaiari buruz zer dakigun ikerketari buruz, ikerketan, baita ere zein izangoan helburua edo ikerketak ze helburu eduki duen, aipatuko edo esplikatuko tindoguna, eta gero, partekatuko ditugu hortik ateratzen ditugu ondorioak. Lehenengo atal hau izango da pixkat, aurkezteko lehenengo aurrekari hauetan zer dakigun gaiari buruz, zein den gaitasun funtzionalen narriadura zartze prozesuan, hau da, zartzaroan gertatzen zaigun, gertatuko zaigun, gaitasun funtzionalen beherakada hori deskribatuko dugu, gero, zer da, zeintzuk dira gomendio nagusiak, mundu mailan zer gomendatzen da, zartzaro prozesu horri ahalik eta gehien aurre egiteko, gero genero ikuspegia jarriko dugu, genero ikuspegiak toki askotan dauka zer raportatu, baina kasu honetan nire ustez oso pertinentea da, eta ez da kasualitatea, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gizon, 9 gizon egotia, eta normalian, askotan pasatzen den zerbait da dantzan, apurtatzen zara, eta azkenean gizon gutxiago daude, guk nahi ditugu, gizonak, baina ez datoz. Ez da guk lagatzen ditula kanpoan, baina pertinentia da, jarduera fisikoekin lotuta, zartzarekin lotuta genero ikuspegian, nik uste dut laguntzen digula ere ulertzen gauza batzuk, eta gero adineko emakumeen bi jarduera aurkeztuko ditut, bat dantzatzia eta bestia da ibiltzia. Oso ohikoak gertu uste dut sentiten dituzuen bi jarduera. Eta orduan horiek aurkeztuko ditut ikerketan sartu baino lehen. Goazen orduan lehenengoarekin, hau da, narriadura hori, beherakada hori, zartzaroan bizitzen dugun edo biziko dugun narriadura horri buruz egingo dugu. Badakigu, piramide hau, non poblazioaren pilatzea orain dela urte batzuk hemen beha zegoen, orain hemen dago, eta hemendik urte batzutara, 40 urte dauzkatenek, ukiko dituzte 55, eta pilaketa hau, emango da 55 urtetik aurrera. Horrek esan nahi du, biztanlerian badagola aldaketa bat kualitatiboa, eta da, zahar gehiago gongo diala gazteak baino. Hau badakigu eta batzutan irudian ikustiak laguntzen du, baina eta bereziki jarriko nuke ere azpimarra emakumeetan dakizuelako 5 urte gehiago bizia esperantza daukagula emakumeek gizonek baino. Ez dut esaten nola bizi garen momentuz, baizik eta gehiago. Baina emakume asko egongo direla, adinekuak, hemendik urte gutxi barru, eta iritsiko direla urte asko izatera. Orduan, gaitasun funtzionala deskribatzen badugu, gaitasun funtzionala da bi faktoren gehiketa bat. Gaitasun funtzionala da, alde batetik, gaitasun intrinsekoa, hau da, bakoitzak, biologikoki, genetikoki, dauzkagun ezaugarri personal, bai fiziko, bai mentalekin, daukagun gaitasuna. Berezko gaitasuna esanten duguna, igual euskaraz, ez? Berezkoa dauka, ez? Hori, bada zerbait, nahiko genetikoan edo oinarritzen dena, baina gero badago, dakigun bezala ere bai, erlazio bat inguruarekin. Testu inguruak asko molda dezake,
eta hau oso garrantzitsua da, ari garen gaian, inguruak asko alda dezake gure berezko hori. Hau da, bai inguru fisiko, bai sozialak, bai politikoak, bai etxeak berak, komunitateak, adibidez, ez dakit dantza komunitateak, edo portaloi komunitateak, edo arrasateko komunitateak, egin dezake gauza hori aldatu, eta baita ere gizarteak orokorrean ere alda dezake. Orduan, nik ikuste dutenez hemen, badago komunitate bat, nahiko sustatua, aktiboa, eta horrek egin dezake benetan hau aldatu, edo potentziatu, edo indartu. Gaitasun funtzional horrekiko, dauzkagu bi horiek. Importantia dau, ez datia, ezke ni ez nahi zona honetan, nik ez dakit egiten hau, niretzako ez da kirola, niretzako ez da jarduera fisikoa, ez da hori bakarra. Gaitasun funtzionala dago beste gauza batzuen menpe ere bai. Orduan, zer da zahartze osasungarria, pixkat gaitasun funtzionala hartzen badugu definitzaile bezala. Bada, zahartzaroan ongizatea ahalbidetzen duen gaitasun funtzionala sustatzeko eta mantentzeko prozesua. Zahartzaroa esaten dugunean, zahartze prozesua esaten dugunean, zer egin dezakegu osasungarri izateko? Bada, gaitasun fisiko hau sustatu eta mantendu. Gurrekin atope, joan behar gera. Hori izan behar da gure helburua. Eta gaitasun funtzionala da, baita ere, zoriontasuna gogobetetzea eta erabateko gauzatzea bezalako kontzeptuak adierazten dituena. Igual zuretzako zahartza osasungarri bat, bada beste batentzako desberdina. Ze oso garrantzitsua bakoitzak nola definitzen duen bere ase betetzea, bere gogo betetzea, bere nahiak, bere desioak, bat posik egongo da gauza pixkat gutxiago egiten, da beste batek beharko du gehiago. Hori ere kontutan hartu behar da, gaitasun funtzionala edo zahartze osasungarria ari ganen deskribitzen. Eta hau da munduko osasun erakundeak emandako definizio bat, orain dela urte gutxi. Ezaten da zahartzare prozesuan badaukagula olako aldapa bat, maldabera bat, goitik behera doana, eta badakizu pasatzen da aldapan, ez da? Aldapan, ipintzen bazara goian, ezer egin gabe jausitxe zarala, ez da? Orduan, hori da pixkat deskribatzen duena zahartze prozesua, eta da, pasatzen garala, gustua ematen digun gauzetatik, ondo pasatzetik, funtzioa betetzera, eta gero ja zailtasunak izatera, eguneroko gauza oso ohikoekin, laguntza behar dut eskuekin aulkitik altxatzeko. Eta badakizu ez pasatzen prozesu hori normalean, ez beti, baina gehienetan dela isila. Ez du abisatzen. Konturatu gabe, egin ditugu aldaketa batzuk eskairak jaisten. Edo konturatu gabe, aulki hori zait gustatzen. Beste hortan, esertzen naiz hori, oso bajua da. Goaz aldatzen. Baina gero pasatzen da, nahi gabe, ostras, iritsi zait desgaitasuna. Orduan, menpekotasun hori, edo ezintasun, desgaitasun hori iritsi baino lehen, kontzientzia hartu behar dugu hortaz, alde batetikan ondo pasatzetik, funtzioa bete eta euskortasuna izan arte, saiatu behar garala hau ahalik eta gehien mantentzen goian. Aldapa hau, pixka lautu. Ahalik eta inertzia gutxien eukitzeko. Eta hori da errendimenduaren, gaitasun funtzionalaren topa. Gaitasun funtzionalen elitea. Gaitasun funtzionala da, hori esplikatu duguna, norberak asebetetzeko mugimenduak egin alizatia, baina ez gara ari gaitasun funtzionalaz, bakarrik errendimenduaz. Hau da, ni aulki batetik asertzen naiz, eta gainera, altxatzen naiz, eta gainera azkar. Ez bakarrik eskurik gabe, baizik eta azkar. Eta gai naiz hemendikorra juteko azkar. Eta gai naiz hankabaten, hori ja errendimendua. Da, ja, orduan, jarduera fisiko erregularrak, ariketa fisiko erregularra, eraginkorra da gaitasun funtzionalen mantentze lanetan adineko pertsonangan. Esan dugunean, inguruak aldatu dezakela gaitasun berezko intrintxeko hori, ari gara esaten, jarduera fisikoak, gaitasun funtzional hori, hobetu dezakela. Así que, posible da. Hori da lehenengo mezua, posible da.
posible da, guri gustatzen zaizkigun gauzak egitea, ez bakarrik justu bete behar ditugun jarduerak, ezta? Orduan, ze egin dezakegu jarduera fisikoaren bitartez? Gaitasun funtzionalaren ze pieza, hobetu dezakegu jarduera fisikoaren bitartez. Hobetu dezakegu indarra, oreka, erreakzio denbora eta ibilketa bera. Horiek hobetu daitezke. Marko zabalago baten funtzioa deskribatzen denean, eta berriz ere munduko osasun erakundea zitatuko dut, aipatuko dut, oso garrantzitsua dela funtzioa ezgaitasuna eta osasunen nazioarteko sailkapen hau zitatzea. Ze esaten du jarduerak daudela guztiz baldintzatuta parte hartzearekin, eta horregatik eskuragarriak izan behar diren jarduerak oso garrantzitsuak dira. Ze nahiz eta aldagai desberdinak eduki, bai personalkadak, bai ingurunekoak, parte hartzea, zuek orain parte hartzen zareten bezala da, komunidadean dago hitzaldi bat eta bagoaz. Hori da parte hartzea. Eta hori ari zarete egiten. Hori zergatik gertatzen da. Bizizaretelako herri hontan, bizizareteko herri baten non badaude maitere eta portaloikoak gauzak antolatzen, gauza asko gertatzen dira, hori parte hartze hori pasatu ahal izateko. Eta baita ere zuen jarrera noski. Ni banoa hori interesatzen zait, joan al naiz, gaineran ezagunak ikusiko ditut eta gustatuko zait. Hori importantia da. Definitzia pixkat, gaitasun funtzionala definitu behar dugula gauza hauekin. Ze aldagai dauzkagun inguruenean, baina nola parte hartzen dugun guk jardure horietan. Goazen orain bigarren, aurrekarien bigarren atalera. Ikusi dugu zahartzaroa nola doan aldapa hori, ezta? Goazen orain ikustera zer egin dezakegu zehazki. Gaitasun funtzionala hobetu daiteke, baina zer egin dezakegu. Ulertzen da, momentuz, azkarrekin noa? Ondo? Bueno, edozein gauza, mesedez, galdetu edo ezaiaz, hau ez da ulertu, bai? Jarduera fisikoa egiteko gomendioak zeintzuk diran, bale? Lehenengo, bideo hau berriz ere munduko osasun erakundearekin egindakoa da, eta uste dut oso ondo deskribatzen duela, musika ez daukagu, ez da? Lehen ez dut esan, eta nire errua da, bale? Edozein mugimendu dala interesgarria, bai? Jarduera fisikoa esaten dugunean, ari garala mugimendu guztiez. Eta beti pentsatu behar dugula edozein mugimenduk balio duela. Beti da hobeto. Mugitu, ez dakiz zer egin dut, hemen agertzen den bezala edozein askairetatik igo naiz eta ez mekanikoetatik, egin dut ariketa fisiko pixkat etxian, luzaketa batzuk, beti da hobeto. Ikuspegi baikorra behar dugu. Danak kontatzen du. Orduan, helburua zein da? Sedentarismoa ekiditzea. Hau da, ahalik eta gutxien egotiak geldi. Eta ikuspegi baikorra. Ez ez dozu itxen, horrek ez du balixo. Horrek ez du laguntzen, horrek ez du aportatzen. Aportatzen du, zein dozu, oso ondo. Horrek zenbat aldatzen duen, nire pertzepzioa. Norbaitek esaten badit, klaro, ez dozu badazu itxen, zen nahi dozu, gero medikoak esango dizu zara mugitzen, ezak ezer, Ikuspegi baikorra, oso garrantzitsua da. Baina nahiko alda. Horrek ez du esan nahik autokritika ez dugunik egin behar. Euki behar du ikuspegi bakorra, baina esan be bai. Onartu iritsi nahi, baina zer gehiago egin dezaket, eta nahiko alda guk lehen ipini dugun paradigma horretan, aldapan, edo zer gauza. Hombre, igual edo zer gauzak ez du balio gaitasun funtzionala hobetzeko. Osasun funtzional eta kognitiboa hobetzeko asmoz, baita funtzio kardiorrespiratoria, muskularra, ezur osasuna eta depresioa ere 65 urtetik aurrerakoek zer egin behar dute? Egin behar dute aukera desberdinak. Lehenengoa eta errezena edo behintzat zabalduena da bata, lehenengo aukera hau. Eta da, 3 ordu, 2 ordu terdi, astean ariketa aerobikoa. Ez dakit. Imaginatzen dut, batzuk ibiltzera jungo zaretela. Ez dakit, zeitzen duzue, aprobetxatu dezagun. Dantza zeintzuk egiten duzu hemen. Erdiak edo, ez? Besteok, ze egiten duzue? Mendia?
Mendia laua edo aldapekin? Aldapekin? Bizikleta. Estatikoa etxian? Baita ere? Bizikleta? Kanpoan? Besterik? Pilates? Bale? Igeri? Oso ondo? Guzti horiek ideiak hartzen nahi. Besterik? Gimnasia? Dantza? Oso ondo? Dantzare bai. Bale. Esan dituzuenak, pixkat identifikatu ditudanak, diala aerobikoak, dia adibidez piztina, ibiltzera joatia, mendian aldapekin daudenian ere, beste gauza batzuk daude, baina bai, aerobikoa bada, esan duzue pilatesa, esan duzue dantza, gutxi gora bera denek daukate aerobikoko izaera, baina badaude momentu batzuk sentituko dozuenak elkarrizketa bat ezadetela gai mantentzeko. Hau da, oinez bazoazte lagunen batzukin, iritsiko da momentu bat, konversazioa utziko dozuena aldapa dator. Edo ariketa hori pilateseko edo gimnaseko alibeda horrek ez du ematen hitz egiteko. Hori pasatzen danean, esan nahi du intentsitatea igo dozuela. Hori da intentsitate gogorra. Intentsitate gogorrak permititzen du, ez, baina askoz begeixo ez. Ez da, lehengo hastian, junintzan, horrez du ematen arnasak. Hori pasatzen bada, ari zarete gogorran. Gutxi haukin nahikoa dakazue. Hau da, ordu terdikin gutxi gora, ordu tala ordenekin nahiko dakazue betetzeko gomendio hau. Hastian. Hastian, bai, ez dut esan. Hasteko kantitateak di hauek, Eta noski, baina nasketak egiten baditugu eta gehiago egiten badugu, ondiokan onura handiagoak. Ordan, helburua zein da, lehen esan dugu, tentsismoekin ikuspegi bakorrakin, baina onurak handiagoak dira, intentsitate eta maiztasun eta areapenak handiagoak direnean. Hori da minimoa. Hortik aurrera, hobekuntzak gehiago egongo dira. Beti, gero eta gehiago, hombre ez. Pasatzen bazarete, konturatuko zarete, onurak kontratorreko zaizkizuela. Baina tranquil margena dauta. Ez arduratu larregi horrekin, ze normalian ez da osoikoa inor pasatzea. Eta gainera gorpusak abisatzen dugu. Orduan, segurtasuna da importantia, egiten duzuen hori seguridadiakin egitea. Hau da, esfortzua bere egoera fizikora moldatuz, bakoitzak bere jarduera fiziko mota edo bilatu behar du bere egoera fizikoa personalalako, eta gaixotasun kronikoak baditu, eta seguru dakazu ezela, hemen hasten bagara dano badakigu, horiek eukitziaz aparte ere egin dezakegula. Aldatu behar dela, moldatu behar dela, muga horiek, pixkat, alik eta gehien ezagutuz, gaixotasunek jartzen dizkigun mugak, hau ezin dutin, baina beste hau bai, hoxe. Seguruan egiteko, modu seguruan. Orduan, bi kontzeptuari gara. Kantitatea, hau da, zenbat minutu, eta kalitatea, intentsitatea. Gutxienez zenbat behar dugu, 2 ordu terdi, astean. Nik esango nuke 3 ordu. Eta zer gehiago, kalitatea, hau da, ez bada oso intentsoa, eta gai banaiz konversazio oso luziak botatzeko, seinalia oso intentsitate bajoan zabiztela. Orduan, bueno, bizipoza bota horri. Bestalde, badago beste gomendio bat, ez dela bakarrikan gaitasun funtzionala mantentzia, osasuna mantentzia, dela erorketak prebenitzia. Badakizue, 75 urtetik aurrera, dagoela zifra bat, ikaragarria, dela 75 urtetik aurrera, 3tik 1 erortzen da urtero. Erorketak izan daitezke, estropozu indot eta iazta, edo izan daitezke beste gauza batzuk, badakigu, hor ja. Hori erorketak prebenitzia da, gai oso importante bat, adibidez Australia eta horrelako herrialdeetan, aspalditik daukate oso sartuta, ez bakarrik prebentzioa, baizik eta estrategiak hori gutxitzeko poblazio berezietan eta bar. Hemen bagoaz poliki-poliki, baina zer diote errebizioek, zer diote ikerketek, esaten dute, 180 minutu astero, oza, 3 ordu, lehen esan ditudan 3 orduak, eta intentsitate altua. Intentsitate altua ez naiz ari orain arnaz estuaz, baizik eta zenbaterainoko erronka ematen diogun orekari, ekilibrisuari. Ni hemen egoera oso, oreka oso errezian egon naiteke,
baina hankak estutzen baditut, ba, bueno, pixkat zaildu daiteke kontua, ezta? Baina hanka bat altxatzen badut, baina, eta puntilletan jartzen banaiz, eta begiak izten baditut, oreka noa intentsitatea handitzen, bai? Noski, ari banaiz, desplazamenduak egiten, eta hanka baten gainean denbora gehiago egoten, ba, hori ere, orekaren intentsitatea igotzen ari da, bale? Orduan, erorketak prebenitzeko elementua ez da indarra, ez da aerobikoa, da oreka, ekilibrioa. Bai? Eta ekilibrioa nola landu behar da? Ba, landu behar da zutik, bai? Oinarria txikituz egin dodan lehenengo adibidean bezala, oinarria txikitzia ere bada hanka baten gainean, baita ere gorputz bazaren desplazamenduak, eta gorputzaren posizioak kontrolatuz, ez, gai izaten posizioa aldatzen, eta baita ere, besoen euskarririk gabe posible bada eta ezin bada kentzen joan. Nik hasieran igual ezin dut, ez, edo bikotiak inago dantzan, ez, eta laguntzen dit, baina gai izan behar naiz poliki-poliki ere euskarri horiek kentzen. Eta baita ere egin dezakegu ibilketa entrenatzea eta urratsak entrenatzea. Bai, horrek ere ikusi da hobetzen dutela oreka. Bale, orduan, 3 ordu oreka entrenatzen eta intentsitate altuan, astero. Bale? Bale, orduan, bueno, ari garaia, ez, sonatzen digu, ezta? Hauek, pauta hauek ez dira arrotzak guretzako, ezta? Gertukoak dira. Eta beste gauza bat, taldeko jarduerak eraginkorrak dira. Hau da, taldean egitea jarduera bat irakasle batekin, ikusi da, eraginkorra dela prebenitzeko erorketak. Osea, beste gauza bat ezaguna zaiguna. Eta kontuan eduki behar duguna da, osasungile guztiok, erabaki bat hartzen dugunean, erabaki estrategiko terapeutiko bat hartzen dugunean, pazientia zentruan jarri behar dugula, hori ja aspalditik esaten daun gauza bada, baina, bueno, badaude inertzia asko, ez da, bagatoz beste eredu paternalismo batetik, eta hori batzutan ez da erreza, ez da, baina bai, gure erronka izan behar da, pazientia erdian jartzia, eta bai, eskuragarri dagoen evidentziarik onena hartzia, orain aipatu ditugunak adibidez, gure esperientzia ere kontutan izatea, baina baita ere pazientearen lehentasunak eta motivazioak zeintzuk diran. Ba, betxu, ezken niri, gimnasioa, ejata bat ere gustatzen. Ez dut inoiz, eta zartzen nahi izan, eta sentitzen nahi oso arrotza. Edo, beste batek esango du, ba, niri, zakit. Ze ez jatzu gustatzen adibidez itxia, bape, ariketan fizikoan. Badago zerbait, igeri, dago jende bat, pizina ez, ez? Beste bat, ez aizuena ez zer gustatzen jarduera fizikoan adibidez? Korrika egitea, ez? Badakigu, badaude gauza batzuk ez jakonaz gozatzen, ordan, joten bazara fisio baten gana edo mediko baten eta zaten dizu, zu igeri itxera eta zu korrika itxera, hombre, ba, ez? Pazientia zentroan ez du jarri, orduan gu izan behar dago kentziente be bai, zenbaterainoko pixua da kanonek eta horren alde egin, ez horren kontra. Baina, ezke gustatu zitzean pila bat, dagoelako talde bat sortu duena, adineko talde bat grafiterak dira. Eta joaten dira, daude gauza batzuk, gero beste batzuk parkour itzen dutenak. Parkour bak ez zer dan, kaleko mobiliarioakin jolastia. Ba, adibidez, hemen eskailera badakat, ez? Ba, nik indezaket hau, baina da superaspergarrixa. Orduan nik indezaket hau, eta jetxi horrela, jolasten duten mobiliarioak inda dago adineko talde bat parkour egiten dutenak. Beste batzuk daude breakdance egiten dutenak, zatia, ezken niri beti guztatu jatan itxi hau, baina ez nahi zauzartu, pixkat hortik, ez? Bale, orduan, goazen 3. puntura dela genero ikuspegia. Esan dugun guztiari genero ikuspegia ipiniko dugu. Esateko dugunean genero ikuspegia, esaten ari gara, kontutan hartuta, Euskal Herriko emakumeek Europako bizi esperantza altuena dutela, altuena. Euskal emakumeak dira Europako zaharrenak. Eta esaten ari gara jarduera fisikoa nahi dugula sustatzia, baina badauzkagula beste pieza batzuk horrez, adala lo egitea eta geldi egotea, ez? Adibidez jaten dugunean, gozaltzen dugunean, siestea botatzen dugunean, ordan pieza hori nunbaitzen sartu behar da, bai?
Eta sartzen dugunean ze pasatzen zaigu, orain arte izan dugun bezala, zeintzuk dira emakume motivazioak eta zeintzuk dira lehentasunak, ez? Nahi badugu hobetu emakumeen gaitasun funtzionala. Ze, esan beharra dago, emakumeak lehen bizi esperantza altua dutela esan duten bezala, desgaitasun maila altuago daukatela emakumeek gizonek baino. Eta adin berean ere, okerrago bizi direla emakumeak gizonak baino. Hori da notizia txarra. Gaitasun funtzional bajuago daukate. Orduan, menpekotasuna edo behintzat disfuntzio fisikoak eukitzeko arrisku gehiago daukagu, indar gutxiago daukagu, eta kasualidadia jarduera fisiko gutxiago egiten dugu. Orduan, hemen dakagu guilt bat. Buelta emango diot notizia txarrari, eta da esatia, hemen dakagu gaitasun funtzionalari sustatzeko metodo bat, eta da ariketa fisikoa, jarduera fisikoa itxia. Orduan, erronka bezala hartzen da, ezta, eraginkorrak diren eta gozagarriak diren jarduera fisiko programak sustatzia. Bai fisikoki, bai kognitiboki, eta persona horiek, eta kasu honetan emakumeak, lotzia, denbora luze baten jarduera hori egitea. Zehaztu zaitezatia hemen komentatzia, 180 minutu horiek, zenba denbora egon behar naiz hori itxen nire erorketa arriskua txikitzeko? Urtiak. Hau da, hobetzen duguna oso azkar galtzen da. Orduan, imaginatu behar duzu zerbait, ez kurso ontarako. Eta kurso batzuk. 2, 3, 4, ez? Behintzat, urrengo erabakia ez da izan urrengo hilabetian. Bilatu behar dugu jarduera bat lotuko gaituena benetan. Ulertzen da? Orduan, ze jarduera fisiko da honena? Zein da honena? Orain arte esan dakuakin. Zein izango zenukete? Pelota egin gabe. Ez? Gustokoa duzuna, ez? Sakrifizio bada jutia, gustoko duzuna, ze hori izango da, seguramente, itxen duzuna. Ez da sinonimo izango, baina, ja punto asko irabarriko dugu. Itxen dugun jarduera fisiko hori da, honena, eta horretarako seguramente gustokoa izan behar da. Orduan, goazen ikustera bi jarduera horiek, ibiltzea eta dantzatzea, gehiago daude, baina nik ikerketa honetan zin dut, baina gehiago daude, konparatu genitzazke, baina goazen deskribatzera bi hauek nire ustez nahiko ohikoak direnak. Bat da ibiltzea, ibiltzea guai dago, irizgarria da, pintzatu zapatiak eta bazoiaz, ez dakazu inon biharrik, ez dakazu inongo behar materialik, aldatu aldoz gaur ez dakat gogorik araño jutuko, gaur ingot motxa, bixarringot duziaz egualdi hona dator, variable guzti horiek, nik erabili ditzaket. Intentsitatea eta dosia heterogenoak dira, hau da, batzuk daukazua igual joera handia, intentsitate altuak bilatzeko, eta beste batzuk gutxiago, hor aldakortasuna handia dago, eta nahikoa ez izateko aukerak daude. Aerobikoa lantzen du, lehen esan duguna, motivazio eta txikidura baitzen dituzten aldagaiak daude, adibidez, norbaitek kontrolatzen badizu, ikuskatzen badu zure jarduera, hori ikusi da hobeto dela. Norbaitek kontrol batera ematen badizu. Aste honetan zein dozu? Aste honetan junaiz, aste artean ez dakin nora, aste azkenian ez dakin nora, ostegunean ez dakin nora. Hori kontrolatzen badizute, horrek feedbackok horrek laguntzen dizu mantentzen. Irakaslea ditu batera dakazu, bai. Esaten badizu, ze ondo aste honetan, ez? Estimulu positiboak laguntzen du. Eta baita ere, txakurra eta bilobak izatea. Txakurra dakazu, urtetzen zara fijo. Eta maila berian, Así que baten batek, pentsatu dezala hau, ez? Eta dantzatzea, dago beste jarduera bat oso ohikoa dana, eta da,
inguru aberasgarria ematen digula, bai? Gauza asko aportatzen dizkigu, kognitiboki, multimodala da, bai? Arreta, ikaste prozesua, emozioa, memoria, koordinazioa eskatzen ditu, bai? Onura fisiko eta neuropsikologikoak ikusi dira, baina dantza mota asko daude, eta euskal dantza adinekoen gogoko jarduera bada, baina ez da ikertu gehiegi, euskal dantza, bai? Ikertu dira beste dantza batzuk. Ikertu da tangoa, ikertu da asko eta itxia, nahiz eta ez dantza bat, baina, bueno, imaginazuko oso pixkat parekidia dela, ikertu da bai salsa, ikertu da asko linean, dantza linean hori, ezakizu ezelan, hori asko ikertu da, bai, ze asko dago toki batzutan oso modan jarri da, eta, bueno, badaude ikerketa desiente dantza desberdinei buruz. Hori, saloiko dantzak asko ikertu dira bai, eta, bueno, ikusi da onura batzuk, baina ze pasatzen da, klaro, ezin duzula konparatu tango dantza eta Irlandako dantza eta greziar dantzekin, da oso heterogeneua. Orduan, klaro, ondorioak adostia ez da erreza, baina, bueno, badaude antzekotasun batzuk ondorioetan. Orduan, ze esan dezakegu, dantza tradizionala edo euskal dantza Euskal Herrian asko praktikatzen dela. 60 urtetik gorakoek euskal dantzako ohituretan parte hartzen dute Euskal Herri osoan eta gaur egun ikastaro eta erremitera joteko joera handia da bereziki emakumeetan. Orduan, gure genero ikuspegi ikusten badugu bai, behar dute eta zer pasatzen da hemen, onurak badauzka edo ez dauzka. Hau adibidez da Irizarrin, Baztanen, Oñatin, Elgetan, Barainainen, Eibarren, Bilbon, toki guztietan daude olako jarduerak, inok ez ditu antolatu, ez da persona berdin antolatu dituna, eta pertsikoa bezala, badaude, igual, hor parte hartzen diran persona hauek, emakumeak eta gizonak ere bai, onura batzu dauzkat, ez da? Orduan, helburua zein da, bada, dantzak inguru aberasgarri hori sortzen duela bai, baina ez da ikertu orain arte. Euskal dantza asko praktikatzen den arren, ez da ikertu. Orduan, pixkat da, elkarlan hori itxia eta ikustia ia zertarako balio dezaken. Dantza tradizionala eta ibiltzen arteko desberdintasun funtzionalak begiratu genituen adinako emakumeengan. Arrazoia sinplia zen. Hasi ginen lagina jasotzen eta segituan ingen itxun 32 emakume. Gizonak beste 32 euki arte, euki biagendun denpora pilo bat, itxen biagendun denpora asko. Horregatik itxen genuen emakumeekin. Bestela ingo gendun gizon eta emakumeekin. Gero kasualitatez, pertinentia da bai, ez da emakumeen jarduera bat ikertzia, edo emakumeak gustoko duten zerbait egitea. Horregatik pixkat izten dut horrekin. Orduan, ze dantza programa egiten zuten guk ikertutako dantzariek, dantzazaleek. Dosietare iraupenari dagokienez, hau da, kalitatea, kantitatea, akordatzen zarete, gomendioek esaten zuten ez arabera, programak zauzkan 4 eta 6 urte artean. Osea, guai, ez? Osea, prebenitzeko erorketak balio digu. Ze programa luzea da, ez da 3 hilabete eta bukatu da, baizik eta luzea da. Dosia, 150 minutu hasteko. Ondo bai, ez? Ezan dugu, erorketa prebenitzeko 180, osasuna sustatzeko 150, hortxe gaude. Zenbat ordu? Gutxienez 50, horrek ere betetzen ziren. Intentsitatea, moderatua, hau da, dantzako saioetan daude momentuak, bai, eta ez, eta beste momentu batzuetan, pixkat, bals baten hitz egin dezakezu, baina bastan mutil dantzetan, edo fandango eta harinan baten ostean, konversazio gutxi. Ariketa mota. Dantzan oinarritutako oreka eta urretxen entrenamentua, eta hori ere ipatu dugu lehen. Esan dugu, konbendioetako bat zala hori, ez? Orduan, alde batetik, 80 minutu egite zituzten Bilbao musikako Patxi Labordaren, badakit Patxi Monterokin zabiltzatela hemen, ni ere Patxi Montero ikasle izan naiz. Patxi Labordarekin kasu honetan egite zuten entrenamentua astero 80 minutu, baina gero jute ziren danak erromerixetara astero. Eta ez batera, baina gutxienez batera. Eta erromerixe horietan gutxienez pasatzen zituzten ordu bete. Hori izan gutxienekoa. Gainera, irakasleren profila zen aditua eta musikan prestakuntza. Metodologia jarritze zabana zen
erritmoa. Patxaran, txampan, gero poliki-poliki, patxaran, txampan nastu, eta gero, ez? Poliki-poliki erritmo patroiak joaten ziren sartzen koreografia baten barruan. Orduan horrek esan nahi du daukazula arreta, ez? Eta gero gainera bueltakin behar dituzula norabide horretan eta ikasi koreografia hori. Osea, horrek eskatzen du ikaste prozesu oso konplexu bat. Azkenean, espazioen erabilera konkretu batera arte. Ez zaude zure rolloan, baina gainera mantendu behar duzu besteekiko eta espazioarekiko posizio bat. Deskribatu nuen ze dantza, deskribatu nituen patroiak, deskribatu nituen tempoak, baita ere ze urrats, ze antolaketa, ze estruktura besteekiko, ze kontaktu mota, bai? Hartzen badugu adibide hau, 8koaren adibide hau, ematen zen B2 eta B4 patroia, bai? Dala patxaran, txampan, ez? Orduan, hori errepikatzen zen pausu guzti hauetan beti, baina beti bi patroi horien gainean. Erritmoa zen, tempoa zen, 70-80, hauek zian urratsak, eta ematen zen antolaketa mota honetan. Hau da, ez? 2 eta 4, bai? Patxaran, txampan, patxaran, bai? Eta hori da, ez bakarrik eskuinakin, baita ere ezkerrakin. Ostras, eskuinakin ikasi dut eta hain ezkerrakin inbiar, bai? Hori, ataza hori, lan kognitibo eta fisiko hori, konplexua zen, bai? Orduan, bueno, hau da pixkat erabiltzen den metodologia 8koa progresatzeko. A ber, funtzionatzen dian. Bai, bi patroi horiek zaukaten estruktura, dantza horrek estruktura konkretu bat, zala A, B, B, eta ak zeukan forma bat, eta bek zeukan beste forma bat. A ber, hasi da, eta gero nik ustot gelditu indu dela. Bai. Lehenengo tokian beraketarik gabe, ez? Gero, tokian, baina biraketekin, osake, oreka, ordoa, gerota zailago, ez? Hau da, B zatia. Eta gero ja, desplazamentu eta biraketekin, osake, progresio bat dago, unitate ritmikotik koreografiaraino, ez? Eta hau oso garrantzitsua da. Ze baten bat sartzen bada lehenengo egunean dantzara, eta hau hasten dira egiten, eta badaude batzuk ez dutela inoiz dantza egin, nola sentituko dira, ez? Eskerrik asko, ez? Jote zara bezala ingleseko lehenengo klasera, no? Nivel 0, no 0, Eta jute zara, how do you do, zaki zeba, bekutara, ez? Ez hori zara bueltatzen, bai? Metodologia hori oso importantia da. Jendiari lagundu behar zaio, eskuragarri benetan egiten. Ez du bali esatia nivel 0 eta gero honekin hasi. Orduan, progresio hau garrantzitsua da eta honetan dago oinarrituta gero olako koreografia ja realagoak egiten. Hau da, ja, herri baten parte hartze, hori esan duguna lehen, parte hartzea komunidadean, jarduera bat egiten, ja, kontekstu jatorrizko baten, bai? Dantzak bere kontestu jatorrizkoa ere daukalako. Eta horrelako gauzak pasatzen dira, gero, hor dakagu patxi, ez? Ikusten duzue? Ikusten duzue patxi hor, txapelakin? Hor zoaz maitere? Behitxu, eta nik konturatu, nik jakin barik. Bai? Eta ikusi fijatu zaitezte, ze poblazio nahasketa dagoen hor. Ez daude jarduera asko gaur egunean gizartian, adin maila guzti horiek nahasten dituenak. Generoak, ez? Zupe bai, ezta? Ontxe, ari naiz. Epa, baimena eskatu behar nizuen. Bueno, nik ez dut ipine bidea, hau dantzan dena da. Claro. Oine, koñatu eta hanni.
Orduan, ikustu duzu zean hitza dan. Osea, hor dakagu ze franja dakagu, ba, 20 ikasi eta 75 arte. 80 barkatu. Hor dago bat, nire bizilaguna zana, 82 edo zauzkan. Ester, ez dakidak izuen, Ibarko bat, Ester. Bueno, ba, hori, ez? Anan. Bale, orduan, ze behatu genuen? Orain ikusi duguna, ez? Ze behatu duzue? Ba, adina oso desberdina dela, baina 60 urtetik aurrerakoak asko. Ez que zein nahi da joatia zarrendako zozetara? Nik ez neba nahiko. Osa, ez? Ni neot jutia gauza batera, ez zarrendako gauza batera. Ez? Jo, ba, honek betetzen du irizpide hori, ezta? Gero sexua. Bueno, ba, etorri gizonak, baina momentuz emakume gehiago daude, bai? Itxaurde zerrenda, ikusi genuna ere bai, urtero Patxi Laborda kasu honetan Bilbon zaukala kriston itxaurde zerrenda, osea, gehienak gelditzen zirala zain urren urterako. Osea, zaukala kriston exitua. Osea, hori, pasada bada. Jendia dau desiatzen 4 urteko programa baten sartzeko, oreka entrenatzera, astero, eta parte hartzera gero plazetan. Osea, kriston exitua da. Eta gainera, instituzio publiko baten, oso merkia dan jarduera baten. Eta gainera, azkenik jarraipena daukate, osea, urtero abandonatzen zutenak zian 8% edo. Osea, jendeak ez guzten. Orduan, jarduera hori sozialki, demografikoki eta psikologikoki inklusiboa da. Orduan, ze topatu genuen? Konparatu genuen, oinez ebizenak dantza egiten zutenekin, eta ikusi genuen. Bi taldek, test gehienetan, emaitza oso onak atera zituztela. Hau da, zian adinekoen elitea. Zuek bezala. Zaudete hemen, bixar zoazte entzutera, txamorro entzutera bixar oinatia, osea, etzi dakazu ez dakiz zer, eta atzogon zinaten ez dakiz zer, edo zaudete hau antolatzen, osea, zaudete elitia, bai? Orduan, klaro, atera zituzten emaitzak zian oso onak, bai? Baina, hala ere, eta horrek ematen dio esanguratsua da, funtzio kognitibo motorekin lotutako testetan emaitza hobeak atera zituzten dantzan egite zuten emakumeek. Funtzio sensorio motorean eta neuropsikologikoan. Hori esplikauko dugu zer dan bakoitza, bale? Egin genuen test bat, hau, Choice Stepping Reaction Time izena daukana, bai? Test honek eskatzen du, zu zaude geldi horrela, bi laulkien gainean, eta bi laukien gainean, eta guk esaten genuen, eskuina aurrera, eta egin behar zuen, hau, eta hau parte hartzaileak. Ezkerra albora, eta egin behar zuen, hau, eta hau. Baina esaten genuen modu aleatorisuan. Orduan, beti egon behar zinaten presta ber zer esaten genuen. Orduan, denbora neurtzen genuen zenbat hartatzen zen duten joaten, baina bereziki bukatu arte pauta guztia. Osea, joan eta etortzen. Hori ikusi izan, hobeagoak zirelak dantzan egiten zutenak. Hortan, test hortan. Zentzua dauka. Baita ere ikusi genuen aldakortasuna. Aldakortasuna da, zenbat denbora, hau zaila da igual kontzeptua, baina ni adibidez, oinez banoa, pauso batek igual tardatzen du X denbora eta beste pauso batek beste hainbeste. Pauso horien denbora harik eta berdinagoa bada, nire gaitasun funtzionala hobeagoa da. Osa, nire urratxa bada, pam, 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 nire funtzio kognitibo motorea hobeagoa da. Nire urratxak badira, pam, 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 ez badia temporalki eta distantzian erregularrak, konstantiak, orduan zure zahartze prozesua ja pixkat ari da ematen pista batzuk. Ba hori ikusi genuen test hontan ere hobeagoak zira dantzariek. Ikusi genuen bebai, hau da aldakortasuna. Eta hori ikusten da, ere hartzeko arriskua gutxiago daukatela, beraz. Ikusi genuen ere ibiltzeko aldakortasuna, hori esplikatu duten hori. Hobeagoa zirela. Eta trial making test, da beste test bat, dala funtzio ejekutiboa, hau da. Buruan badaukazue gauza bat, eta bitartean beste gauza bat nahaztu behar badozue beste horrekin, gaitasuna joateko batetik bestera, eta biak
mantentzea, zakit kontuatzen zaite zertan ari nahi zen, ez? Ni ari naiz orain zuekin ezketan, baina ari naiz ere desplazatzen, ez? Eta naiz ere nago konturatzen hemen nagola eta orain hemen nagola, ez? Eta bi diskurso horiek gai naiz aldatzeko, momentu batetik bestera, eta ez dit konfliktorik eragiten. Hori presiopean, beti berakadatxo bat egon daiteke. Testu horrek hori neurtzen du, gaitasun hori, funtzio ejekutiboaren gaitasuna. Funtzio ejekutiboan ikusi izan dantzan ari ziren emakumeak errestasuna zukatela, ero hobeto egiten zutela. Zentzua dauka, ni dantzan ari izenean, patxara, txam, pan, eta ari izenean bikoteakin, bikotea ari da nire gira eta nago igual pizkat ez dutela zautzen, eta ostras, hemen beste kontuz, hemen ez jun, baki zenbat distorsio dauden, zenbat perturbazio, konstantia da. Orduan, egon behar zara, barkatu konfundidu inez, normala, baina daulako momentu bat hori zaila bihurtzen dela, hori ere ikusi zen hobeto. Mugikortasena eta indar funtzionalera ikusi zen joera hobetzeko, esan esanguratsua izan, baina joera. Orduan esan dezakegu, naiz eta ez genuen longitudinal bat egin beharko zen ikerketa pixka txagona bat eta konplexuago bat, baina badirudi Euskal Dantzako programakin lotutako funtzio kognitibo motoreakin lotuta dagoela onura hau. Laginak antzekoak ziren, adinez, jarduera fisiko kantitate antzekoa egiten zuten, haien gaixotasunak antzekoak ziren, haien egoera sozioekonomiko antzerakoa zen, haien egoera psikologikoa antzekoa zen, eta hau ikusi genuen, badirudi horregatik izan leikela. Orduan nola esplikatzen dugu hau? Esplikatzen dugu, funtzio sensorio-motorea dela nire oreka, nik daukaten gaitasun hau hanka baten gainean egotzeko, edo funtzio neuropsikologikoa lehen esan duten hori, bi tareatan batera egoteko, gaitasun funtzionalen narriaduraren elkartze hortan dagola. Hau da, hemen agertzen dirala lehenengo beherakadak, subklinikoak. Nik ez daukat ez gaitasunik, baina ja hasi naiz igartzen, ni berbetan nahi janean eta telefonoa jotzen deztanean, bai zein da, eta gelditu itxen naiz. Jarraitzu gainez? Baina hori ez arreza. Edo noa norbaitekin hitz egiten, eta bere hitz egiten doanean, gai naiz mugitzeko, baina nik hitz dutenean gelditzu itxen naiz. Zergatik? Ez dalako erreza, ibiltzia eta hitz egitea batera. Hori agertzen da desgaitasuna agertu baino lehen. Nolabait, beherakada horretan, akortzen zarete aldapa horretan, horiek dira aldaketa subklinikoak, isilean ematen diren aldaketak. Horiek antzematen baditut, pistatxo bat. Pistatxo bat, alde batetik, zahartze prozesuan normala dela, baina, aber nire asterokoan ze sartu dezakedan hemen, pixkat, hau sustatzeko, hau bizipoz hori jartzeko. Edo jardiare fisikoari, edo kognitiboari, edo biei batera. Ibiltzeak badirudi sustatuko lukela apur bat, gaitasun funtzional horren oinarri hori, sensorio-motoreak eta neuropsikologikoa, baina badirudi dantzak sustatzen duela pixkat gehiago biak. Eta hori da pixkat nire tesiaren emaitzetako bat, pinta dauka, dantzak badituela ezaugarri batzuk lagun lezakela apur bat gehiago bietan. Orduan, dantza tradizionalen mugimendu konplexuek eta musika tempo eta estimuluen aldakortasune, ni oinez noia, eta estimuluak ez dira asko aldatzen. Oin, joan zaitezkete mendira, joan zaitezke ritmora, joan zaitezke bilbide batetik oinarria, oin lokatza, oin ez daki zer, horrek edo pasatzen ez daki nondik eta paisaia aldatzen da eta orduan aldatu behar dut. Estimulo desberdinak ez badaude, ez da oso aberatza. Baina estimulo desberdinak badaude, dantzan bezala, ibiltzeak baino onura handiagoak sortuko lituzke. Hori da pixkat emaitza. Orduan, esaten dugu, dosia garrantzitsua dela, eta dosia esaten dugunean da zenbat denbora hastian, ze intentsitate, ze faktore entrenatzen duzun, edo aerobikua, edo entrenatzen duzun indarra, entrenatzen duzun oreka, hori izango zen dosia, eta hauek izango lirateke lortzen ditugun, ze egongo litzaken dantzaren oinarrian hori lortzeko. Hau da, egin dezakegu onura hau beste modu baten dantza gabe? Nik naiz dantza gustatzen ez zaidan horietako bat.
Niri dantzak ez da bape motibatzen, eta ez nez jungo. Nire aitak beti esaten dezta berdina. Urtero esaten dezta, punto beharko naiz. Justo iritsi zitzaion Goienaren anuntzioa, eta apunta beharko naiz urtero esaten dezta. Bera ez jaka gogorik horretarako. Egin dezakegu hori beste modu baten, bai, nola? Urratsak entrenatzen, adibidez. Adibidez, oinez noa, eta oin eskumakin itxen dut bi pauso eta gero bat, aldakortasun hori bilatzen, baita ere perturbazioak, hau da, harriak edo oztopoak jartzen, edo bultza egiten, edo zerbait, estimulatzen zaitura, baita ere atxekitza eta irisgarritasuna bilatzen, irakasle perfil majo bat bilatzen, tipo opatxi, musikan oinarritutako multiataza egin dezakezu, progresioa bilatzen, erritmoa sartu dezakezu, edo orekan entrenamentu hortain eta intenso egiten. Baina bereziki atxikitzeari dagokionez eta dantzan ikusi dugun atxikitze horrik dagokionez, ze esango dugu? Ikusten dugula gure dantza jarduera hauetan, eta nik euskal dantza ikertu dut, ikusi dudalako asko egiten dela, baina berriz diot, beste dantza monta batek ere izan ditzake onura hauek. Nik ez ditut ikertu, baina seguruenik asko bai. Topatzen duguna da, ariketa dosia eta hortaz aparte, topatzen dugu zuen dantzarako erraztasuna lagungarri dela, apuntatzeko eta mantentzeko. Baita ere, irakaslearen perfila, zenbat dakien irakasle horrek, ze jarrera daukan, baita ere ikasteko metodologia ikusi dugu progresio hori ematen den edo ez, feedback baikorra ematen duen edo ez, ia gozatzen den, ia kostu baxua daukan, ia saioak beti dira berdinak edo aldatzen doazen, ia tokian tokiko identitatea jasotzen duen, horrek zerikusi handia dauka, ez? Niri musika horiek, nik txikitatik entzondakoa dira, eta nik entzuten ditut, eta jankak dantzan dauzkat. Hori pasatzen da asko. Nire izeba bizia Donostian, eta ipintzen diozu arrati-irratiko, dantzan dao, ez? Zergatik, berak sentitzen duelako identitate kultural hori berea dela, eta horrek pizten du. Progresiboa delako, eta adin eta generali dagokionez inklusiboa delako. Zeke guzti horrek lagunduko luke, atxikitze bat eta irisgarritasun bat, atxikitze izango zen adherentzia gazteleraz, eta irisgarritasun izango zen accesibilidad. Gai bagara, accesibilitatea eta adherentzia hori eskaintzeko gure proposatutako jardueretan, ondo ez. Beste gauza bat ahaztu zaidan hemen esatia, ahaztu zaitu uste dut. Intentsitate moderatua esan dugu, dala, komeni zaiguna dantzan jartzia, bai kardiobaskular eta bai orekarena. Orduan, ze esango dugu? Naiz eta erlazio kausal osoa ez daukagun, eta egin behar dugu pixkat oraindik aho txikiarekin, badirudi, berriz ikerketa bat egin beharko genukelako, ez da aplikagarri adineko populazio osorako, badaude batzuk agian ezin dutenak hau aplikatu. Baita ere, dantzatu aurreko datuen falta daukagu eta ibiltzari buruzko informazio urria. Bestalde, hilketea da gutxi daude funtzio maila altua duten adinekoetan, zuei buruzko ikerketa gutxi daude, danak ikertzen dute gaizki daudenekin, eta komeni da zuek sustatzia eta zuek kopiatzia. Funtzionaltasun modun globala eta zehatz baten aztertzea albidetzea, eta emakumei eta gizonei ariketa fisikoa egintzeko aukera bat ematea. Orduan, ikertzen jarraitu behar den arren, ondorioak zeintzuk izango liateke. Lehenengo, dantza tradizionalak oreka dinamikoaren entrenamentua eta funtzio ejekutiba kombinatzen dituela dirudiela. Dirudi, dantzak hobetzen duela oreka dinamikoa eta funtzio kognitiboko funtzio ejekutiboa. Bestalde, metodologia estimulan aberastasun bat kontutan hartu behar dela, josea aberatza dan. Adibidez, orain Eibarko musika eskolan, egingo dute musika jarduera berri bat, dela nahazten duela mugimendua eta hizkuntza musikala. Aberastasun hori izan daiteke ere gako bat. Intentsitateare importantia dela, kombinatzia faktore ez bakarrik fisikoak, baitere kognitiboak eraberian, eta azkenik jardueraren berezko ezaugarriaz gain,
elkarrekin mugitzeko beste faktore batzu daudela. Adibidez, inklusibitatea, sentitzea, jarduera hau dela irekia, kulturala edo irisgarritasuna importantia izan leikela adherentzia eta lehen esan ditugun aksesibilitate hauek bermatzeko. Orduan, bueno, hori da nik dakadan ikerketaren onuren ondorioak, gustatuko jatan esatia pixkat zuek dakazuen jarduerakin konparauta. Zuek itzen dozue dakidanez, Patxi Monterokin astero behin, 80 minutu. Orduan, nik proposatzen dizuet lehenengo, ebaluatzia zer egiten ari zareten, eta ontsingo dugu duen artean, eta nire asmoa zan, test txikiren bat egitea, zuek ikusteko zertaz ari garan. Funtzio kognitiboa testatzen duen test txikien bat bikoteka. Nahi baduzue. Orduan, lehenengo, eitzen baduzue dantza, 80 minutu eitzen badituzue hastian, falta da zerbait gehiago. Begiratu egiten dozuen edo ez duzuen egiten. Eta egiten dozuen horretan intentsitatea zelakoa dan. Ja, konversazio luze bat eduki dezakezuen edo ez. Ia, iristen zareten minutuetara. Ia, ze lan mota egiten duzuen indarra, aerobikoa. Analizatu pixkat, ze dantzarekin bakarrik ez dakazuen nahikoa egiten baduzue 80 minutu horiek. Ulertzen da? Gero, mendira edo beste toki batzutara egiten baduzue, begiratu bebai, ia iristen zareten astero 3 ordu egitera, eta ziur nago baiet, asko behintzat egingo duzue. Baina ikusi ja intentsitatean eta estimulo horietan aberastasunik dagoen. Ia terrenuak aldatzen diran, ia kognitiboki badauden gauza desberdinak, ia gustatzen zaizuen, igual ez zaizu gustatzen da, igual dago beste zerbait gustatzen zaizuena gehiago. Bai, ulertzen da. Pixkat, ebaluatu zuen asterokua, eta esan, bueno, nikon arte ondo itzen dut, aber, ze hobetu dezakedan. Ze beti dago margena. Galderaren badakazue? Ez zaizu gustatu testaren uste dut. Igarri dotolan arpegi batzuk, ez? Pizka sorgina naiz igual, baina. Bai. Gomendio bat. Inporta zaizu? Mikrofonotik itxia? Zaizu gustatzen, ez? Bestela nik esango, tesaiasuneri eta gero nik esango nahi badozu. Bota. Bai, piztuta dago. Bai. Edo nitzaldu indat hor. Hemen dauke botu. Sakatu horra. Bai. Horain. Ez dakite berak aktibatuta dakan. Bota, eta ni bestela esango dut. Badaukazu gomendio bat lotza galtzeko? Ze ona, zure galdera. Bai, klaro, ze gertatzen da aksesibilitateakin, irisgarritasunakin, badaudela faktore batzuk, pixkat diala sozialak, psikologikoak, muga batzuk dirala. Ez que hori muga klabe bada. Ez que esan dozuna eman dozu, zenbat jende nahiago du egon barran, apoiauta, hanka jute zaio, baina ez da jungo dantzara. Eta nahiko luke, baina ez da atrebitzen. Nere ustez, hor zeregin handia dauka progresibitate horrek eta esposizio maila ere, ez bakarrik zailtasunean, baita ere esposizio maila ere progresiboa izaten. Eta nik uste dut, norberak dakiela, zer nahi duen egin eta zerrez eta behartzia kanpotik ez dela ona. Baina egiten bada talde txiki baten, eta talde horrekin segurtasuna sentitzen bada, eta hori erresagoa da, maila bera daukaten personekin egotia, eta ikustia zure burua gai dela egiteko, eskatzen diren gauzak, nik uste dut hori dela lehenengo pausua. Zuk jakitzia, behitxu, nik kalian ez, baina nik klasian, eta hauekin, nik bai. Nik uste dut hori importantia dela. Gero ikusiko duzu, ze abiaduratan eta ze kontestutan egiten duzun salto, ez? Baina nik uste dut, babestu behar dela, pila bat, lehenengo urratxoiek, horregatik lehen esan dut. Lehenengo klasera jun, oso garrantzitsua da, babestia, jendearen
ez? Jendeak hartu du indar bat joateko ara, ez? Kostatu zaio pila bat, hori zaindu. Osa, altxor bada, ez? Nik uste dut hori oso garrantzitsua, danok sentitu dugu hori, ez? Ze pasatzen da, gero dakigunean, ez? Sartza jakula gauza bat hor, ez? Beste puntara joten gerala, ez? Eta gero, irakasleei tendentzia, joera bat badago hor, ez? Irakasleak ere batzutan nahi gabe dago bere munduan, bere dantzan, bere koreografietan, eta batzutan igual ikasleak ez ditu hain ondo ikusten, ez? Eta hori be importantia da. Horregatik irakaslearen perfila klaria da. Zer behar dute ikasleak, ez? Eta horren arabera moldatu. Gaur ingo dugu tokian. Eta ez gara mugituko. Edo mugituko gara, baina zulejo bat eta berriz buelta. Ez? Poliki. Ez dakit laguntzen dizuten, baina bueno. Nik uste dut, zainduz zuk sentitzen duzuna, eta babestu hori altxor bat bezala. Eta bestiak zu lagundu. Aizu nik lotza daka, así que ni ez li hau. Ez? Nahiko haitzen dut hona etortzen, liatzen banauzu, agur, ez naiz bueltauko. Ez? Osa, eta da zure kalterako. Beste galderaren bat? Joan behar. Bai. Bale. Bai, badaude esplikatzen ditugu jarduera fisikoan bi metabolismo mota. Ez dakitan ekin hitz egin zenuten hau. Baina bi metabolismo mota. Metabolismo mota bat da ni gai naizena, nire reposoko bihotz maiztasuna igotzen da, mugitzen ari naizelako, oinzu dakazu reposokoa, daramazu ordu bete eserita, eta zure bihotz maitasuna normalian dago 60 eta 80 artean. Zu hasten bazara pixkat mugitzen, zure bihotz maiztasuna igoko da. Segun zein dan intentsitatea, maiztasun hori igoko da, asko edo gutxi. Nik gai banaiz igotzeko bihotz maiztasuna, baina ez banaiz joaten intentsitate altura, eta mantentzen badot intentsitate baxuan edo moderatuan, ni gai naiz elkarrizketa bat mantentzeko edo esaldi bat esateko. Horrek esan nahi du, nik konsumoan oksigenoa behar dudala, nik erretzen dudan energia horretan oksigenoa behar dudala, eta oksigeno hori noala arnasketaren bitartez aportatzen berriz. Baina nik juten banaiz, intentsitate oso altuetara, eta nire bihotz maiztasuna igotzen bada bereziki, ni ez naiz gai denbora asko egoteko intentsitate horretan. Zein godot? 10 minutu nahianean gehienez jetxingo dut. Bajatuko duzu, denok bajatuko dugu. Bakoitzak bere maiztasun berdez bene, denok bajatuko dugu. Zergatik, igozaralako anaerobikora. Hau da, oxigeno gabe erretzen dozu energia, eta orduan ez da iristen, arnasten dozunakin ez da iristen. Orduan erretzen dozu beste metabolismo mota bat, oxigenorik gabekoa. Orduan, berriz, zu mantendu alizateko epe luzian, bajatu itxen dozu. Noiz gara gai anaerobikoa, noiz egiten dugu anaerobikoa, azkarrago egiten dugunean, indar gehiago egiten dugunean, baina hori ezin dugu epe luzean mantendu. Orduan, aerobikoa esate zaio normalian, hori, maiztasuna igotzen da, baina gai naiz ordu betez, ordu bete terdi, 3 ordu ibiltzeko. Ze intentsitatea da baxua edo ertaina. Bai. Orduan, aerobikoa esaten diogu, hori, gai naiz ibiltzeko eta hitz egiteko adibidez. Baina izan daiteke edozein jardueratan, intentsitate baxua, bizikletan ere izan like baxua. Baina izan like altua, baina oinez ere. Ni ju naiteke, ez dakit zein malda dakazuen hemen gertu, baina hartu dezaket hori, eta jun, eta 10 minutura nik esango izut, bajatuko duzula. Ez inorrez da gai bere gaitasunan aerobikoan mantentzia 10 minutu baino gaixo. Jute zara, trampeatzen. Oin pixka bajau, oin pixkatiko, oin pixka bajau, pixkatiko. Orduan, hori bilatu behar dago bebai dantzan. Beste galderaren bat? Bota. Galdera baino? Bai. Iruditzen zait oso exigentea dela. 3 ordu dantza. Bai. Beste 3 ordu... Hori da beste notizia txarra. Bai. Baldin badauzkazu beste zaletasun bat
bai, edozein zaletasun, Bai. literatura dela, bai, artistikoa, bai, sukaldaritza edo ez Bai, dakiz berdin bai. zen. Claro, Bai. esan nahi dut, zuk ikuspuntu batetik begiratu duzu, ezta? Baina, han bakoitza bere etxera, ezta? bueno, nik egin dut erreflexio hori, Bai, nire barruan. total, Beste gauza bada, aldapa hori, karo, ez dakit, laguntzeko egotzen, ja, ezinbestekoa den guzti hori, edo baita ere, alderdi kognitibo, artistiko, literarioa, bai, osea, ikusi dozu nire heroina da grafitera, osea, neot, bakoitzak topatu behar du, zein dan bere asebetetze maila. Nik esan dizuet evidentiak esaten duena, eta benetan alde fisiko eta kognitiboari begira, zer dan lagunduko ligukena. Gero bakoitzak eraman behar du bere txera hori, eta almohadakin adostu. Ulertzen dut, esaten duzunat guztiz. Horregatik, izan behar da zer plazerra ematen diguna, ez? Nolabait gustua ematen diguna, ez? Ja, nola egin dezakezun hori, ez? Ez dakit, norbaitek daukan horren soluzioa, baina nik uste dut, importantia dela jakitzia, ibiltzera joatiak ez duela onura berezirik emango ez baduzu intentsitatea bilatzen. Osea, hori bai esaten dute erorketako artikuluek, eta da, ez joan ibiltzera, ibiltzera joatean gaitxik ez baduzu entrenatzen oreka. Hau da, zuk 3 ordu badauzkazu astero, eta gehiago ez dakazu gogorik gehiago inbertitzeko, 3 ordu horiek kaina. Hori da aukera bat. Bai, orekan, bai, eta kardiobaskularrean. Hori da aukera bat. Zenbat denbora zaude prest inbertitzeko astean? Ba, horrek irizpide horiek hartu eta jolastu horrekin. Ze kombinazioak jarri ditut, ez? Aerobikoa gehi, ez? Ba, hori. Nik uste dut 3 ordu diala beharrezkoak. Ordu terdigun baten, beste ordu terdi beste egun baten. Edo ordu bete. Punto, baina kaina hor. Ez dela, ez du ezer. Osa, nik uste dut dantza egiten dozu, ez? Ez egiten dozu, ze jarduera fisiko itxen dozu. Itxen dozu? Zerbait. Bai. Hobi intelektuala. Claro, nik ulertzen da superrondo. Bai. Badukat lagun bat ere esaten dezta. Ja, claro. Claro, ulertzen zaitu. Zure satisfazioa asko dator kognitibotik, ez? Intelektualetik igual. Eta hor zaudez, hori da zure plazerra, ez? Eta hori orduan ikusi behar dozu, beste fisikoan ia ze beste plazer topatu zakezun. Igual ez berdina, baina, bueno, pixkat. Ez dakit. Bai. Nik uste dut importantia dela, unarketa hori egitea eta berezikik genero ikuspegitik. Osea, ez daukagu hainbeste ez gauda hain jututa ariketa fisikoa egitera. Gizonekin konparatuta. Gizonek gainera normalia egiten du ariketa fisikoa bakarrik. Eta gu bakarrik, ez gauda hain jutu. Gure joera da taldean. Gehiago, ez? Dut esaten salbuespenik ez dagoenik, baina gizonak asko doaz bakarrik, edo bakarrik baino libre, irakaslerik gabe, eta emakumeak gehiago gidatuak. Orduan, bueno, badaude hor desberdintasun batzuk, baina saiatu behar gara gure modura igotzen. Beste galderaren bat? Ulertu da, zentzua dauka, aplikagarria da, pasatu inaiz, hori exigentziakin, igual, ez? Bai. Bai. Ikusiko, oza, seguro da kaso... Bai. Bueno, oza, da oso aldakorra, erorketen ondorioak izan lehike ezebezetik, oza, da oso... Nire izebak orain, 82 urtekin apurtu du sorbalda, baina, zakit, nire aita jauzi izan da askotan, eta zaio zer pasatu, eta jauzi dan beste batzutan, kriston triskantza. Orduan, eski izan dik oso aldakorra. Baina normalian, erortzen gara, ataza kognitibo bategatik. Osa, gu gaude gauza bat egiten,
eta gaude arduratuta zerbaitekin, eta buruak burua dago beste toki baten, oreka nola txarragoa daukagun, arreta eskatzen digu, non jartzen dugu, ez dugu hain ondo ikusten, eta ez daki zer, orduan karo ez dugu jartzen arreta horretan, eta orduan jausten gara. Osa, jaisten delako gure oreka. Orduan arreta behar dugunez, beste toki baten badaukagu burua, hori askotan pasatzen da. Horregatik funtzio kognitibo motorearena, ez? Biak batera. Dagolako nolabait olako kulo botella bat edo. Pasatzen da informazio bat edo bestea. Eta biak ez dira nian pasatzen, pues, pasatu daiteke hori, erorketa. Bai. Bueno, ez dakit, ez dago beste zer, eskerrik asko eta hori placer badala eta edo zer gauza kontakatu.